Bueno, bai, ez da zelai erreza, ez da bate erosoa, zelai ere behar ez, aurkari ere ez, beraiek identitate asko dauke, ez, herrikin, klubekin, eta beti izaten die partidu zailek hemen, ez, baina bueno, gu gure lana egitea etorri gea, hiru garaipen jarraien getozen erreskadan, eta ba, asmo horrekin baita ere, ez, ikusita sailkapena nola da, momentu honen garela, aprobetxatu behar garen momentu honek, eta irabazteko gogoekin etorri gea, partidu asko landu dugu, beraiek, ba, bueno, baita ere pixkat itxoin digu lehenengo zatin, ba genekiun, pixkat gure aukera bilatu dugu, aukera pare bat edukitu lehenengo zatin, baina bueno, bat garbi bai Alexena, baina aukera handik ez. Eta beraiek baita ere aukera garbi bat eduki du. Eta partidu nahiko berdinduta zegoen, ba genekiun landu egin behar zela partidue, bigarren zatik emango zizkiula aukera gehiago irekiko zalako, baloi geldi baten etorri da, Lakan gola. Eta hor nahiko kontrolauta genduken, hor gola eta gero 50 minutu onak edukitu bigarrena, ba, bueno, gertuxo igual zeola, ez deu sartu, partidu pixkat beraiek ireki egin duen, normala dan bezala. Eta baloi zuzen baten, ez dugu baloia atakatu, botatzen utzi dugu, desajuste bat egon da, eta beraiek erdiraketa ona egin du, gola sartu du eta gero ba, bukaeran asko iriki da partidua ez, eta ba, arriskutsu ere bazeon, eta ba, puntu bat gehiago, eta aurrea ez. Ba, egia esan oso ondo defenditu dugu, area oso ondo defenditu dugu, ez hiru baditu zentralak, piloten laguntzakin, eta nahiko eroso ongi, zelai honetan aukerak eta ez jasotzea ez da erresa, ez, eta kornerrak ere, ba, ez dakit, hiru korner bat zaizkio partidu guztien, ba, talde honek lehengon Floridan ez dakit zenbat korner atera zituen bukaeran, eta asko estutu zuen, ez da nola nahiko talde bat, ez, asko konpetitzen duena da, oso lehiakorra die, eta zentzu hortan ondo on gea. Talde, nik uste talde bezala partidu txukun egin deula, ez gea igual hain fin on ez da ere, baino, ba, beraiek kontatzen zuen, komentatzen zuen, atseden aldine bai, ba, deseroso zelaien, jolasteko apoioak eta emateko, eta orduan, ba, bueno, ez gea hain fin ibili zelairetik aurrera, ba, aukerak egiteko, ez? Baina, bueno, pena ematen du, ba, baita ere lehen hiru partidu irabazi zuen lehenengo itzulin hasieran, Paduran, bukaeran berdindu zuen, hemen nahiko bukaeran berdindu dugu, eta bueno, ba, ez dakit faltan botako ditugu ez, baina pena da, ba, azkenen bi puntu uzte dituzulako bideen, ikusita dana ze berdinduta da, onda garela momentu baten, ba, bueno, koska bat in leikeula hor, playoff postuetatik kanpo daren taldeekin, ba, ikusi dugu beste danai ere asko kostatzen ari zaila irabaztea, eta ba, hortxe jarraitu beharrako burrukan, ez. Ba, hemen garrantzitsuena batzen jotea da, hombre, danok hirunaka nahi dugu jun, ez, baina bueno, tarteka batekoa tokatzen bada, garrantzitsuena hori da, ez, ez partidutan aurpegi ematea, beti irabazteko aukeratan egotea, gertu egotea. Taldea bizi dau, nik uste dinamika honen garela, eta bueno, orain beste partidu bat daukagu etxetik kanpo, beste zelai zail baten, ez galdu gabe daren zelai baten, baita ere urare da egun garaiekin orain da egun eguraldiarekin, ba oso pisu egongo dan zelai bat, han gure lana egin beharko du baita ere. Lehen urten oso partidu txukun egin genuen, merezimenduz igual irabaztekoa, eta azkeneko minutun galdu genuen, eta bueno, erronka hori daukagu gaurtza jun, eta aldan partidu hobena egin da, a ber, irabaztetik gertu garen, ez? Sí, a ver, sabíamos a dónde veníamos, ¿no? Un campo complicado, un césped complicado, un rival muy complicado, que vemos lo que está haciendo, ¿no? En estos últimos partidos y en esta primera vuelta, donde no empezó con muy buena dinámica, pero le ha dado la vuelta bien. Sabemos que aquí siempre se compite, si no cierras los partidos, y bueno, la primera parte ha sido bastante igualada, hemos tenido nosotros una clara, ellos también, nos han dado el balón. Bueno, lo hemos tenido bastante controlado, pero a las pérdidas, pues bueno, es normal, te meten gente por dentro y nos hacían algo de peligro, aunque no se ha visto reflejado en ocasiones. Y luego en la segunda parte hemos entrado bien, sabemos de la importancia del balón parado, hemos metido un gol y luego hemos tenido 5 o 10 minutos buenos de poder meter ahí el segundo, no hemos metido, luego ellos han abierto un poco el partido y nada, en un error de contundencia yo creo que atrás les hemos dado bola en una jugada que igual no tenía tanto peligro, han sacado un buen centro, un buen gol y luego ya, pues, estaba peligroso y se suma un punto y seguimos, ¿no? Sí, suele ser fundamental, ¿no? Y lo habíamos hablado, mira que no hemos hecho tantas situaciones igual de balón parado, pero bueno, tenemos buenos lanzadores, gente que va bien, Laka está en un momento de forma muy alto a nivel de juego y nos da eso también en juego directo y lo hemos visto a balón parado, ha metido gol en su pueblo, en Ondarru. Y bien, es importante, yo creo que hemos defendido también bien el balón parado, centros laterales, exceptuando el gol, y ellos han acertado en una, y a pesar de que ha dado esa sensación que están apretando, pues no sé si en la segunda parte nos han tirado entre los tres palos en alguna otra situación, y pues pena de no encadenar la cuarta victoria, como nos pasó en la primera vuelta en Padura, que nos metieron en el descuento, y nada, esto sigue, esto es corto este año, pero largo a la vez, cada partido tiene su vida propia y hay que pelear cada uno, ¿no? No, está claro, sumar es importante, queremos de 3 en 3 todos, pero vemos a todos lo que nos cuesta ganar y lo hemos visto esta jornada, los equipos de arriba, pues quitando el Vitoria, los demás han acumulado empates. Y es importante, ¿no?, estar en todos los partidos vivos, seguir con esa buena dinámica que tiene el equipo, seguir sumando. Ahora vamos a un campo complicado, de los más complicados de la categoría. De hecho, no ha perdido todavía, creo. El año pasado no sé si perdió un partido. Y bueno, estará pesado el campo. El año pasado lo perdimos en el descuento. Tenemos buen reto ahí para intentar hacer buen partido y lo que no hemos podido sacar aquí, los 3 puntos, pues poder sacarlos ahí, ¿no?